Martxoaren 19 berriro. Eta berriro hau hemen, Galdakon, plazako-etxen, duela 89 urte gertatutakoa gogoratzen. Elkartu gara urtero monuen dugulako hartzu gure. Dugulako hartzu gure eta besarkada sentitu bat eman gure diegulako herriaren izenean gerra harrapatu zituen herritar guztiei. Gaurko egunez bereziki frankisten aginduz Galdakora jaurtitako bombaak hemen ondoan hil zituen 16 herritarrei, herritarraien senide eta lagunei. Gogora ditzagun. Ramona Astigarraga, Encarnación Basarrate Burgoa, Adelaida Etxebarria Ibarra, Sergia Etxebarria Ibarra, María Mercedes Izaguirre, Moisés Hugo Abasolo, María Begoña Moreno Etxebarria, Tomás Lecue Etxebarria, María Lourdes Moreno Etxebarria, María Pilar Salaverría Eguiluz, Tomás Sierra Etxebarria, Isabel Tutor Izaguirre, Ascensión Ugalde Basauri, Sabino Uranga Ocerin, María Manuela Zamacona, José Oyarrola Aguirre. Eskerrik asko Ainara Arrua, zure bigor ondorioen gozutasunagatik. Zenidengana jo aurretik, gogoratu nahi dugu hemen gertatutakoa ez zela izan Euskal Herritarren kontra egindako lehen erasoa, ez da azkena ere. Otxandio, Durango, Gernika eta beste herri askoren aurka egin zuten frankistek. Galdako 28 bombardaketa sufritu zituen gerra hartan. Gutxienez 40 hildako. 40 personas mataron en los 28 bombardeos que sufrió Galdakao. Hoy recordamos el más sangriento de todos ellos, el que tal día como hoy provocó 16 muertos. Mari Carmen Tutor era una niña que se encontraba en ese lugar, bajo aquel bombardeo. Ella sobrevivió, pero aquella bomba lanzada a la entrada del refugio donde la población pretendía refugiarse, le arrebató a su madre, a su hermana y a su abuela. La prima de Mari Carmen, Agustina Yurrebaso, también perdió a 3 familiares. Ante aquella situación hubo quien tuvo que huir. Otras muchas familias enviaron a sus hijos e hijas al extranjero, a Francia, a Gran Bretaña, a Bélgica o a Rusia, por ejemplo. Unos 40.000 niños y niñas fueron evacuados en barcos a otro mundo desconocido, como única forma de salvar la vida. Esas vidas se salvaron gracias a la ayuda internacional. Queremos conocer también esa parte de nuestra historia. ¿Cuántas personas fueron evacuadas? ¿Qué fue de ellas? ¿Cuántas viven? ¿Dónde? Para ello necesitamos vuestra ayuda. Gracias al trabajo que están realizando las asociaciones memorialísticas Galdako Gogora e Itxorta Mila Bederatziehun hogeita hamazazpi, ya se ha identificado a 87 personas galdakostarras evacuadas. Pero sabemos que son más y queremos saber de ellas. Desde aquí os hacemos un llamamiento para contarlo, para completar el relato, para aportar información. Porque es nuestra historia, nuestra memoria, y no la queremos olvidar. Barku handi haietan gerratik iesi, erbestera bidali zituzten umeen artean, dozenaka galdakostar zeuden. Herrian han maitakoa izan den Kontxi Belandia izan zen horietako bat. Itzultzeko aukera izan zuen Kontxi, nahiz itzulera bera ere uste baino gogorragoa izan. Erbestean hil ziren beste ume batzuk, eta izan ziren bizi proiektua
euren harrera herrian egin zuten batzuk ezagutzen ditugu batzuk, baina beste askoren berririk ez daukagu eta jakin nahi dugu. Miren Bikaldik, Kontxiren alabak, ondo gogoan du amak kontatutakoa. Eta gure historiaren zati gogor hori islatzen duena, eta herrien arteko elkartasunaren balioa agerian ikusten duena. Aurrez, Mari Carmen Tutor eta Gurtzanai Urrebasko izango ditugu, gaur 89 urte, bizitza erabat aldatu zitzaien bi emakumeak. Zatozte hirurak. Únicamente quiero marcar la importancia de recordar las consecuencias que traen las guerras para las personas, ya que nunca traen a la vuelta. Tal y como acabamos de escuchar, muchos murieron aquí mismo, otros en diferentes ataques, al igual que otros tuvieron que marcharse de Euskadi para siempre. No les podemos olvidar. Egun ondan hori. Gauza garrantzitsu batzuk, nire familiari buruz. Ama danok ezagutzen zenuen, Kontxi. Orduen, beren ama, nire amama Leona izan zen, eta benetan Leona bat izan zen. Ze alargun, lau umegaz eta bere amagaz, Santanderreraino joan eta barku baten igo, printzipioz Inglaterrara joateko. Eta bidean, Frankoren barku batek, Cerbera barkuak, nire amak oso ondo gogoratzen zuen, hasi zen kainoiagaz botatzen eurei. Barku horretan bakarrik zeuden handrak, umeak eta pertsona nagusiren bat. Kapitainak erabaki zuen ez joatea Inglaterrara eta Normandiara joan ziren. Orduen Normandian, Le Havren geratu ziren. Gero, Le Havren oso egoera ederra aurkitu zuten, zean, bazegoen jendea, komunistak eta Brigada Internazionaletako jendea, oso kontzientziatua eta republikaren aldekoa, eta haiek hartu zituzten lehenengo ur beroa ipini eta garbitzeko saboia eta manopla bategaz, eta gero erabaki zuten handik joatea herri txiki batera, Elbeuf, Roan ondoan. Eta trenez joan ziren. Orduan, nire amama Leona, bere lau umeak eta amamaren ama Fermina zijoazen tren horretan. Eta heldu zirenean, Roanera, amama Fermina ez zegoen. Beraz, erori zen gauean, trenetik, ez dakigu zelan, eta hil zen han. Gauza garrantzitsu bat. Elbeuf herrian hartu zituzten errefusiatu hauek herriko ardura moduan. Eta hor udalak eman ziren. Etxe bat, kolonietako etxe bat, han egon ziren 10 ama eta 20 bat ume, eta udalak egunero eraten zuen janaria ara eurek amak prestatzeko. Eta umea eroten ziren eskolara. Eta 2 urtetan, adin horretan, umeak eskolan ikasi zuten frantsesa eta ikasi zituzten deuse asko. Orduan, nire amaren oroimenean beti, berarentzat Frantzia da munduko lekurik onena errefusiatuentzat. Eta jende frantsesa ere. Zebera hartu zuten, gero, detallito bat. Herrian, familiak hartzen zituzten umeak adopzio moduan euren babespean. Eta ume bakoitzak zeuzkan. Amabitzi eta itebitzi, gerrakoak. Eta horiek erosten zuten erropa, zapatak eta opariak ere bai. Hor, ekarri dut argazki bat, gero erakutsiko dut, eta ikusiko duzu neskatila guztiak dagozela panpina bategaz.
Bueno, ez naiz luzatuko gehiago. Beraz, eskerrak gure doazemon. Josi Sierrariz badauka grabaketa batzuk Miramarenak oso onak, eta bebai Frantziako jendeari. Miramaren familiakideak izan ziren Marcel eta Eduard Legoa. Eta nire esker. Eta nire izteko baten amabitzi izan zen Madame Caramel. Eta gure familian pertsona hauek izan dira oso importanteak. Beti mantendu izan dugu harremana kartaz, beraiek hartu zutelako ardura, eta idazten zuten sarri, eta ez genekin alez frantsesa, batzutan Herriko Serafina itxutzen zuen, eta ni berehala ikasi nuen frantsesa izan nuenean, zeba neukan etxelesko alicientea. Frantsesa ikastea eskutitzak idazteko frantziara. Bueno, ez naz, jazta, neko...
eskerrik asko Musika Eskolako Máximo Moreno Koroari. Las instituciones trabajamos mirando al futuro, pero también nos toca recordar el pasado para avanzar y poder crear ese futuro mejor. Ni Barrendia Fernando, Aleko Kalkatea, su consideración. Egunon danoi. Historia irabazleek idazten dutela esaten da. Gerra baten ostean, galtzaileek ez dute aukerarik izaten benetan gertatutakoa azaldu eta liburuetan gordetzeko. Irabazleek ordea dena dute beraien alde. Boterea, beldurra ezartzeko mekanismoak, baliabideak. Errelatoren borroka etortzen da guda baten ostean. Eta aldo irabazlea sortutako mina, torturak edo eta hildakoak lausotzen saiatzen da, difuminatzen. Ia desagertzera heldu arte. Galdakao ezen salbuespen izan, baina jende askoren lanari esker hemen gaude, gertatu zena berreskuratzen eta zabaltzen. Iraganeko kontu horiek etorkizunera hel daitezen. Doakela udalaren aldetik merezitako aitortza Galdakao gogora elkarteari, gaurko moduko egunak beraien lana barik ezinezkoa lirateke. Munduko gudak, nagusiek, pertsona nagusiek sortuak dira, baina tartean, aipatu dan lez, umeak begoten dira. Eta lehenengo albokalterik handiena izaten dira. Egunero ikusten ditugu telebistan aurre irudilatzak, Palestina kasu. Bizitza proiektua guztiz aldatzen zai egun batetik bestera, askotan beraien familiengandik urrundurik, edo familia barik geratu direla. Galdakaon, gerraren aurreko urteak tentsio politiko handikoak izan ziren. Eta gure herria ezen salbuespen izan, hildakoak izan ziren. Sozialisten, anarkisten, nazionalisten eta tradizionalisten arteko liskarren lekuko izan baitzen gure herria. Eta gu da giro horretan, herritarrak aireera horietatik babesteko, bombardaketatik babesteko, Galdakako udalak, 1996 urte bukaeran, hainbat babesleku eraikitzeko aurrekontuak agindu zituen. Galdakao gutxienez 28 bombardaketa jaso zituen. 40 hildako gutxienez, eta horietatik 29 Galdakostar. El bombardeo más potente, tal día como hoy, hace 89 años. La primavera de 1937, siempre recordada en nuestro pueblo. Hoy recordamos en concreto la masacre de aquel 19 de mayo, el ataque injusto más duro sufrido por nuestro pueblo de 7.000 habitantes en su día. Las bombas enviadas por los fascistas mataron a 16 personas en esta zona de Plaza Coeche. Como he dicho, en total mataron a 29 galdakostarras, más de 40 personas, en 28 bombardeos. En el fondo estaba claro lo que Franco quería, destruir nuestro país, tanto física como simbólicamente. Pero también queremos recordar toda esa gente a la que la vida se le quedó truncada, viendo cómo sus hijos e hijas abandonaban Euskadi en barcos, muchas veces acompañados de tutores. 2 meses antes de este bombardeo, el día 20 de marzo de 1937, por ejemplo, partiría del puerto de Bermeo una primera expedición con 450 niños con destino a Francia, a bordo de los destructores británicos Campbell y Lance. Pero tras los bombardeos de Durango, del 31 de marzo, y de Guernica, del 26 de abril, donde la aviación enemiga mostró que podía arrasar pueblos enteros, el éxodo se intensificó, generando en los meses de mayo y junio una gran oleada de evacuaciones. La evacuación continuó hasta la caída de Bilbo, el 19 de junio, llegando a evacuar cerca de 19.000 niños y niñas y 7.000 adultos. Inglaterra, Francia, Bélgica, la Unión Soviética fueron algunos de los países que acogieron los miles de menores evacuados. Los días posteriores a la caída de Bilbo, miles de personas huyen hacia las encartaciones y de allí
a Santander. Más de 100.000 personas procedentes del País Vasco participaron en este gran éxodo, siendo muchas las que posteriormente partirían desde el puerto de Santander. Entre los miles de niños y niñas evacuados que embarcaron en estos puertos, muchas serían de Galdakao. Actualmente tenemos 87 niños y niñas documentadas. Esperamos que gracias al acuerdo con Intxorta Kultura Elkartea, esta investigación se profundice y quizá descubramos que hubo más familias y más niños y niñas que tuvieron que huir de Euskadi y de Galdakao, concretamente. Durango, Eibar eta Gernikako bonbardaketen ondoren, eta frontea gure herrira hurbiltzen ari zela, herritar askok alde egin zuten Galdakaotik, leku segurago baten bila, gerratik urru. Batzuk inguruetako eremuetara, baina asko, aipatu dudan lez, Santanderrera joan ziren. Bideak jendez bete ziren Bilbo hori aurreko egunetan. Kontxi Belandia, 1929an jaio zen, jada ez dago gure artean. Baina pertsona oso ezaguna izan zen gure herrian. Eta bere testigantza txiki bat daukagu, eta familiaren baimenarekin lehiruko hor. Hala esan zegoen Kontxi. Gerra etorri zanean, joan gintzezan ibilten Santanderreratza. Esan euskuen, Santanderren dagozala barkoa. Ba joan gintzezan ara, eta badakizu zer izan zen? Baina ezala bonbarkurik, danak joan da. Badakizu zer egin euskuen? Imini euskuen tren bat joateko Gijonera. Ingalaterrara goazela, eta azkenean Normandian agertu gintzezan. Han 3 urte mon gendu zen. Frantzesa ikasi neban, baina enaz gogoratzen. Zegero amatzuk egiten euskun dana euskeraz. Eta ondo ineban, ze hori da geudean. Eta 3 urtean, buelta mandakora. Badaki usagaitik etorri gintzezan, hasi zan gerrea Frantzian. Eta etxera etorri, eta etxe barik. Etxera etorri eta etxe barik. Historia ziklikoa dela, esaten diote. Baina lanean jarraitu behar dugu, esaldi hau, egia biurrez da dira. Eskerrik asko.
eskerrik asko berriro koroari. A la moción que nos transmite la música se le añadirá ahora la que nos ofrece la danza. Nuestro baile más solemne es expresión de respeto y reconocimiento. Aurrera andramadiko dantzari Julen Zagarminaga eta Inarago. Oidanez, eskaintzarekin amertuko dugu oroitzapenerako ekitaldi hau. Alkateak herriaren izenean eskainiko dugu lorekoa, zenitartekoen ordezkariek lagunduta. Eta ondoren guztiok aktual izango dugu lorea oroimen ariketa kolektibo gisa. En primer lugar, el alcalde y la representación de las familias en una ofrenda floral en el monolito, y a continuación tenemos aquí todos y todas, podremos coger una flor y hacer nuestra ofrenda particular también. Eskerrik asko danori, segi gogoratzen hemen gertatutakoa, lagundu historia osatzen gerrako umeen zerrendarekin, eta babestu munduan gaur egun antzeko egoera sufritzen ari diren herriak. Eskerrik asko.
Por ahí está la sombra. ¿Y qué tal? Bien. Venga, vamos, venga. Venga.